Bueno, kaixo egunon, gaur Euskararen eguna ospatzeko mahai inguru bat antolatu dugu, agenda 2030-ren inguruan, 18. helburu bat falta dela uste dugu eta prestatu dugu mahai inguru hau gai honi buruz hitz egiteko. Gaur egungo agendak 17 helburu eta 179 xede dituen arren, ez ditu aipatzen zehazki kultura eta hizkuntza aniztasunaren ezaugarriak. Eta hori lantzeko bildu gara mahai inguru honetan. Gurekin, Jone Gorigolzarri Garaitzar daukagu, gizarte zientzietako doktorea da, Deustuko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria. Eta munduko hizkuntza ondareko UNESCO katedratako kide. Bere ikergaiak soziolinguistika alorrean kokatzen dira. Euskal Herrian hiztun berrien inguruan asko ikertu du. Eta azken urteetan, hiztun aktibo bihurtzeko muda prozesuak izan ditu aztergai. Egun, garapen komunitario iraunkorraren eta euskara biziberritzearen arteko intersekzioak ikertzen ari da. Eta euskal soziolinguistikan bere begirada intersekzionala txertatzeko lanean ere badabil. Eskerrik asko Jone gurekin izateagatik. Eta Jonerekin batera, mutualeko zuzendari kudeatzailea Natxo Lekunberri dugu, eta beste aldetik garapen jasangarriko taldeko koordinatzailea den Ainhoa Apeztegia. Bueno, eskerrik asko guztioi mahai inguru honetan parte hartzearen, eta Jone zurekin hasiko gara. Nola sortu zen edo, nondik dator 18. helburu honen beharra edo? Bueno, Agenda 2030 Euskal Herrira heldu zen beste munduko txoko ezberdinetara moduan, eta hor, hasieratik argi ikusi genduen 17 helburu hori helburu bat falta jakola, hain zuzen be, kultura eta hizkuntza aniztasunaren helburua. Eta hor sortu zen munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedraren baitan eta EASO Politeknikoarekin batera 17 gehi bat kanpaina deitu izan zen, ezta? Apur bat gehi bat horrek islatzen da, 18. behar hori, ezta? Eta hori 17 gehi bat kanpainaren inguruan hainbat jardun eta elkarrizketa eta liburta burutu ziren, eta bidea egin da Euskal Herri mailan. Era berean ikusten oso garrantzitsua dela kontuan hartze bere bai 17. helburu horrerik gehi bat hori Eusko Jaurlaritzak bere bai hasieratik integratu ebala. Lehenengo momentu batean hizkuntza politika bertan egoan, hizkuntza politika txertatu behar zen agendan, gobernu agenda bezalako Eusko Jaurlaritzarentzako, orduan modu transbertsalean integratu zen. Baina gero Eusko Jaurlaritzak pausu bat arago egin dau eta 17 gehi bat kanpaina hori bere egin dau, eta orduan azkenengo 2 urteetan lanketa oso garrantzitsu bat egin da, hain zuzen be, Euskal Herritik 18. helburu hori definitzeko, justifikatzeko behar izan hori, 18. helburuaren behar izan hori, eta oraintsu ahots batuak aliantza globala be aurkeztu izan da Eusko Jaurlaritzatik, apur bat Euskal Herritik 18. helburu hori bere bai nazioartekotzeko eragile ezberdinekin batera. Bai, aipatzen duzu, aurten ekainean izan da, Euskadik ahots batuak garapen jasangarrirako 18. helburua sustatu du, kultura eta hizkuntza aniztasuna babesteko, aliantza global bezala. Eusko Jaurlaritza da proposamenaren horren buru, eta nazioarteko agendan barnean sartzeko asmo eta tokiko inpaktu globala sortzeko asmoz, ez? Uste duzu gizartea eraldatzeko baduela 18. helburu horrek palanka funtziorik edo? Nik uste dut, bai, etxargi dago, Agenda 2030 benetan hori diskurtsoetatik praktikara eroaten bada, nik uste dut ibilbide oso emankorra egiteko daukogula. Lehengo eta baina apurret, ibilbide oso interesgarria sarritan hizkuntzan eta kulturak ikusten dira ondare moduan. Babestu beharreko zerbait, apura eta altzor moduan. Baina hizkuntzak eta kulturak, eta bereziki gaur hizkuntzan jarriko dugu arreta, garrantzitsua direz lehengo eta behin garapen jasangarriko garrerako helburu guztiak hizkuntzaren bitartez komunikatzen dugu. Orduan, hizkuntzak horrez egotea apur bat ulertezina bihurtzen da, ezta? Baina era berean, hizkuntzak ez dira bakarrik prozesu horrek eta eraldaketa prozesu hori egiteko bidea, baizik eta bere bai sarritan hizkuntza bihurtzen da eta nagusiki komunitate baztertu indigena gutxituen kasuan
hizkuntza horren hizkuntzak kontuan ez hartzeak egiten dagoena da komunitate guzti horrek atzean gelditzea. Eta hau da agenda bat, agenda global bat da, txoko guztieretara heldu behar dana eta motoak bertan esaten da, ezta? Inor atzean itzi gabe. Inor atzean itzi gabe hola bada, komunitate ezberdinen kulturak eta berezitasunak eta hizkuntzak nahita nahi esartu behar dira kontuan. Aurreko hilabetean, edo orain dela 2, arriskuan dauden hizkuntzen fundazioak munduko biltzarra egin du, gainera aurten Gasteizen tokatu da, munduko hizkuntza ondareko UNESCO katedra izan da antolatzailea, eta gai nagusitzat gainera 18. helburu hau izan duzu, ezta? Zeintzuk izan dira kongresu hortan atera izan diren pintzeladak edo ondorio nagusiak gai honen inguruan? Lehenengo eta behin, azpimarratu nahiko nuke, biltzarra hau oso garrantzitsu izan dela, lehenengo eta behin badago zelako Euskal Herrian bere bai, 18. helburua eta apurra bideo hori eta nazioartekotze hori egiteko lanketa ezberdina eta kongresu hobe horren adierazgarri izan da. Kongresu honetan parte hartu dabe mundu osoko ikerlariak eta aktivistak. Kidoguz, Maroko, Pakistan, India, Australia, Estatu Batuak, Europako hainbat herrialde, Nigeria, Kongo, oso anitza izan da. Eta nik uste dut hori bai izan dela kongresoren indargune bat. Bai izan da abagune bat, apur bat, garapen iraunkor hori, lekuan lekukoa izateko begirada ezberdinak batu izan dauz. Eta begirada guzti horretan argi gelditu dana da, bai, 18. helburu hau, hizkuntzak ez kulturak eta tokian tokiko kulturak aintzat hartzea funtsezkoa dela. Hor kasu ezberdin asko izan duguz, adibidez, adibideren bat emotearren, ez da, Frantziatik etorren ikerlari batek hitzekin eban adibidez hizkuntza traumaren inguruan, ez da? Eta hori, ez da, hizkuntza debekatu, hizkuntza mugatzeak eta horrek zelako osasunean eta osasun psikosozialan zelako eragina daukon, ez da? Eta belaunaldi transmititu daitekena. Beste adibidez aurkezpen batean ikusi izan, ze garrantzitsua den bere bai, hizkuntza gutxituak garapen jasangarria bideratzeko ekimenetan aintzat hartzea. Zeustantzean, komunitate askok ez dauko sarbidea, ez da posible, ez da komunikatzeko aukera, ez da. Ekuadorretik ekarri zozkoen kasu bat, apurretik usten sana zelan hizkuntzen bitartez, transmititzen direzen berai ezagutza ekologikoak, ingurumenari dagokiosan ezagutza horrek eta hizkuntza horrek desagertzen direnean, ezagutza horrek desagertzen direz eta iraunkortasuna kaltetu da egiten da. Orduan, nik uste dut emaitza nagusia izan zala, lehengo eta behin espazioa sortu gentuen oso mundu, eta hau benetan mundu anitz honetako jentea biltzeko, leku ezberdinetatik, bakoitza bere ikuspegitik, garapen iraunkorrari lekuan lekukotik ekarpena egin da. Eta hemen bere oso postekoa da bere Euskal Herritik bere bai oso begirada ezberdinak egon zirela, baina beti Euskaren bizi berritzean ekiteko eta zakarrik Euskaren bizi berritzean baizik eta kulturartekotasuna gugan ekarra duen hizkuntzan iztasunari bere bai atentzioa jartzeko behar aldarrikatu zen. Bueno, eskerrik asko, Joni. Mutualeak 18. helburu honekin duen konpromisoari helduko dio jarraian, eta Nacho, zuri botako izu lehenengo galdera. Zergatik da euskara ardatz estrategiko bat mutualerentzako? Nik uste dut gure bezeroek eskatzen digutela mutualia euskalduna edo elebiduna izatea, hori haien eskubidea da, eta orduan bermatu behar dugu. Bestaldetik gure lankideek ere eskatzen digute gauza bera, hemen lan egin nahi dute euskaraz, eta hori haien eskubidea da eta babestu behar dugu. Eta gero beste mutuek zailagoa daukate hau egitea, eta orduan hau da abantaila bat guretzat eta aprobetxatu behar dugu. Eta azkenean etika ikuspuntutik begiratzen badugu, gizarteak eskatzen du hori eta guk
esan da egin behar dugu gizarteak eskatzen digute. Eta inoa, garapen jasangarriko batzordeak nola heldu dio ahots batuko ekimen horri eta 18. helburu hau nola lantzeko asmoa daukazue batzordetik? Pasaden astean, zu esan duzun bezala, hori Eusko Jaurlaritza aurkeztu zuten programa, eta hori hiru lerro estrategioak daude, eta Mutualia hori egongo da, hori Mutualia Euskal Herriko mutua bat da, eta gure bezeroei eta gure pertsonei bebai eskubide hori eman behar diegu, ezta? Euskara egiteko edo bere kultura bebai horrera eramateko. Eta guk parte hartuko dugu hirugarren lerro horietan, eta beste enpresekin egingo dugu lana Euskara atzean ez usteko eta gure kultura mundu osoa erakusteko. Eta ze metrika erabiltzen ari zarete hizkuntzaren jabekuntza hori neurtzeko? Baitu, guk hemen, adibidez, formakuntza, zenbat jende Mutualean zenbat pertsonak erabiltzen dute euskara, zenbat pertsonak daukate perfilak, bebai zenbat pertsonak nola da, bere zerbitzuetan erabiltzen duten hizkuntza, eta beste metrika bada bebai, zenbat ekitaldietan parte hartzen dugu, edo mutualaren pertsonak parte hartzen dute. Bai korrika, bai euskarari, edo zein arlo horretan. Osea, gure konpromisoa publiko egitea. Da gure metrika eta gizartea jakitea. Guzti hori egitu balko zitzaion, baditugula ere ziurtagiriak, bai bikaineko ziurtagiriak 3 lurraldetan, aurten lortu dugu Arrobi diploma Gasteizen. Bestalde ere kontratazio politiketan ere bagabiltza lanketa berezi bat egiten aldugun heinean kontutan izan da osasun sektore batean ere lan egiten dugula eta osasun profesional euskaldunak lortzea zaila dela. Eta bai, egia da hainbat ekimenetan parte hartzen dugula eta hori izango zen kanpora proiektatzeko modu bat egiten dugun lanarena? Ikustu baietz, bai. Eta kanpoan ikusten da, nola da, zein da gure konpromisoa, eta egia da, Nacho esan duen moduan, beste mutuak ezin dute zerbitzuak emon, edo, zailagoa daukate. Hori da, zailagoa daukate. Guk iaia guztiok euskaldunak gara, ulertzen dugu gure kultura, eta gure konpromesua hori da, gure kultura eta gure eskubideak mantentzea eta aurrera eramateko hor egon behar gara, eta nik uste dut inkesta batzuetan edo ez dakit aliantza honekin egoten garenean, bai lan taldean ikusten da guk euskararen alde gaudenez, ezta? Bukatzeko, aurreko astean albiste bat argitaratu genuen elkargunen, eta galdera egiteko aukera uzten genuen langilei. Galdera bat sartu da, bertan galdetzen dute nola bihurtu daiteken teknologia eten digitala murrizteko eta gure kanal digitaletan euskararen presentzia ziurtatzeko aliatu, ez? Nik hori igual azpimarratuko nuke egia dela gaur egun gero eta eremu digital gehiago daukagula gure eguneroko lanetan, nahiz eta arreta zerbitzu batzuk izan aurrez aurrekoa pertsonekin kontaktu zuzena izan mundu digital hori ere, osasun asistentzian ere gero eta gehiago txertatzen nahi dela, gabiltzala gure langileei ditugun baliabide teknologikoen berri ematen eta animatzen erabiltzera, bai itzulpengintzako, adimen artifiziale bidezko itzulpengintzako baliabideak, eta azkenik aipatuko nuke aurreko astean egin zen erizainen ezagutzaren bilgune bat eta bertan aplikatu izan dugu itzulitako transkripzioarekin eginda jardunaldi hori, bertan hitzaldi batzuk euskaraz egitea lortu dugu, lehenengo aldia izan da barne formakuntza bat euskaraz ere egin ahal izateko, eta espero dute kanpo galdera hori
erantzuna gelditzea horrekin. Bueno, eskerrik asko gaur Euskararen egunean mai inguruan parte hartzearen, Jon Ezu kanpotik etorrik zara, Deustuko Unibertsitatetik, eskerrik asko Nacho zure aportazioa egitearen eta zure ere Ainhoa batzordeko ikuspegi hori ere mailanean islatzearen. Mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko.